Ekitaldi apalta xume honen bitartez nahi egin una azken batean zen gure aitorpena eta gure ezkerrona adieraztea Getxo Lagunkoiaren barruan orain antola berri izan den talde eragileko kide edo kideei nolabait esateko. Talde hau osatu inda azken batean Getxo Lagunkoiaren proiektuaren diagnostikoa egin ondoren, implementazioari dagokionez aholkularitza, aportazioak eta elkarlanean aritzeko bai udaleko teknikariekin eta bai udalerriko elkarteekin azken batean proiektu hau aurrera eramateko edo aurrera bultzatzeko. Beraz, eskertu nahi izan diegu emandako aurrera pausua azken batean pertsona jakituak dira esparru erabakikorretan politika hauek aurrera eramateko momentuan eta noski bere euren denbora eta euren jakituria mahai gainean jartzen dute herriaren alde lan egiteko eta hori eskertu egin behar da.